Itxas Abentura Eibarren erakusketa joan den abendutik dago ikusgai Eibarko Armagintza Museoan. Hiriak itsas munduarekin duen lotura historikoa aztertzen du bertako industrien eta merkatarien bitartez. Kostaldetik 20 kilometrora egon arren, Eibarrek bere biziko garrantzia izan du ontzigintzan eta euskal itsas merkataritzan 17. mendetik. Erakusketan, Eibarko merkatariek ontzigintzan eta arrantza transatlantikoan izan duten partaidetzan nabarmentzen da, baita esklaboen merkataritzan ere. Erakusten diren objektuen artean, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak utzitakoak, arpoi bat, ontzi bat eta nabigaziorako hainbat tresna daude. Askotan pentsatzen dugu Eibar barnekaldeko herri bezala ez duela itsasorekin loturarik, baina bai, badauka, eta horregatik erakusketa honetan 15. mendetik hasita 20. mendera arteko diskurtso hori azaltzen dugu pixkatxo bat. Gehien bat 15. mendean Eibarren egiten ziren produktuak bere helmugara iristeko Altzolara eraman behar ziren eta Altzolako ibai portutik Debar arte, portu horretar arte. Ontzigintzarako girgiluak, aingurak eta poleak egiten zituzten Adrian Laspiur eta Industrias Garra bezalako tailere eibartarren lana nabarmentzen du erakusketak. Gaztainaga eta Arrastiren ekimena ekartzen du gogora ere. Deba ibaian ontziola bat bultzatu zuten, eta bertan 1920 eta 20. urtean uretaratutako Rioego itsasontzia eraiki zen. Armagintzaren museoak pandemia aurreko datuetatik gertu dauden datu bikainekin itxi du 2024a. 5.000 bisitari izan ditu, horietako 75% Eibartik kanpokoak. Gainera, nabarmen igo da atzerriko bisitarien kopurua. Baina guretzako bereziki garrantzitsua da, naiz eta oraindik ere ehuneko txiki bat izan, enpresa mundutik datorren bisitaria, herriko enpresetatik edo gaur egun herrian ez dauden, baina herritik atera diren enpresetatik jasotzen ditugu bisitak. Eibarko Itsas Abentura erakusketa martxoaren 30 arte egongo da zabalik, hiriaren izaera ekintzailearen eta itsasoarekin duen harreman estuaren testigantza eskainiz.